Janira Arrizabalaga, Maialen Rekalde eta etorri izan ezin den Elene Menjularrinaga sortzaileak gara. Ezagutu ginen UPV-en eta hortik sortu da proiektua, Laboa. Ni pixka bat unibertsitatetik kanpo aritu izan naiz bai soinu esparruan eta gehiago produkzioan. Eta ni igual naiz da ikusten zuen euskal ikasi idazketa lorren eta gaitza bilnaz, ontzen nire liburuan nabilanien, bertsolari zenaz eta apur bat sorkuntza kolektiboko talde batekot. Laboa izan zen hasieran laugarren mailako lan bat, talde lan bat, unibertsitateko historia bat hortik sortu zalako eta kapitulo bakotzean unibertsitatean gertatu den historia bat kontatuko digu. Lehenengoa izango da tiroketa, gero irakasle fatxa nola bota zuten ikasle, orduan apur bat konfliktiboa izango da eta punkia bai. Historia independenteak izango dira, pertsonaiak garatze prozesu horretan gaude, baina gutxi gora bera badakigu nondik jo nahi dugun, zeintzuk diren gure helburu nagusiak. Historia independenteak izango dira, historia realetatik eta fikziotik ere zerbait izango dutenak, eta hori da gure proiektua Laboa. Saiatuko gara 6 momentu historiko biltzen unibertsitatean eta iaz lortzen dugun benetakoak izatea. Hori da, dramatik eta komediatik beti albadan, bai asko sobeago. Gogotsu gauzela, probatzeko ez da helburua produzitzea baizik eta ibilbide horretaz gozatzea, ukiko dugu mentore bat, berbain halko dugu. Hiruron artean naiz eta elkarrizketa batzuk uki beste punto batera eramatea proiektu eta... Eta gehien bat nik uste dut gutzako hirurontzako dela kriston aukera bat. Ze azkenean aldugu ikasi pilo bat, aldugu ikasi zelan dan prozedura guzti bat, eta gainera serie batena, ez dugula nik uste dut asko bizi, guk hirurok. Eta hori, kriston aukera jende desberdina ezagutzeko eta prozesuaz gozatzeko.